Nik uste dut egoera ezberdina zen, ez genekien zer gertatzen ari zen, eta bueno, guk biztanleri orokorra bezala ziurgabetasun falta handia sentitu genuen. Lankideen artean laguntza asko izan genuen, eta hori azkenean lagundu gintuen guztioi egoerari aurre egiteko. Nik uste dut azkenean biztanleria nahiko zentzuduna izan zen alde horretatik, eta errespetua sentitu genuen, bai. Hasieran egoera berriari aurre egiteko momentuan, hasieran nahiko ezjakintasunarekin, dudak, estresa, baino konturatu ginen erreakzionatu behar genuela eta adaptatu egoera berri honi. Orduan protokolo berriak hasi genituen, eta konbibentzia gure lankidekin oso urria zen. Ia ez genuen konbibentziarik, zeren beldurra genuen elkarrekin elkarri txertatzeko. Orduan turnoak egin behar izan genituen bazkarietarako, eta ia ez genuen, ez ginen ikusten parkean geundenean. Biztanleria ikusi genuen hasieran gu bezala, pixkat ezjakintasuna eta beldurrarekin, baino gero esperantzarekin. Bagenekien arazoa ez dela betirako izango, eta pixkanaka egoera oberuntzkungo zela.